azkeneko finala ikusteko aukera izango dugu Derioko udal pelotalekuan. Bizkaiko Lauterriko kluben arteko txapelketako senior mailako finala. Usansolako ordezkaria bata, Asier Beitia, eta bestea Ortuellako Danok Lagunak taldeko Gorka López Aldai. Hasi da partidua, kanpora bota du lehendabizikoa Gorka Lópezek. Sakea berari egokitu zaio, baina ez dio etekinik atera. Eta orain pelota aldatzeko asmoa du Asier Beitiak. Carmelo, Asier bestetan ikusi izan dugu eta Lauterrian asko jokatzen du. Mutilu gogorra, ez? Langilea, borrokalaria, eskerraz askarra biltzen den pelotarisa. Da, beti amistadea handia dugu, da beti zatzet ematen duen golpe horiek zehaztuko basun gehiago, bai esker hormara, bai zabaleko arrastoa, askoz benbin gehiago bengo zuela, ez? Askotan erditik joatzen du pelotan, baina bestela da, askarra ibiltzen da kantzan, oso harina, dartzua, eta nik uste partidua berak atarako duela, ez? Sake azkarra izan da orain berak ateratakoa, ezin izan dio erantzun Gorka López Aldai. Bi eta huts. Eskarmentu azmiko pelota izako naia, urtia pelotan egiten txapelketa, hainbat eta hainbat txapelketan parte hartu. Asierrek, biti goin, sake, intensio handiaz, baina laburregi. Lehen eskatu diozuna egiten saiatu da. Ondo markatu du, baina laburregi. Eskerra hori, abidura handiza beti eman dio, benetan golpe handia beko eskerra horretan. Bigarren aukera baliatzen duen Gorka López Aldaik, sakearekin min egiteko. Ondo gurutzatu du, erantzun bikaina. Asier Beitiak. Aurrelariak dira biak. Ezkerra bata, eskubia bestea. Ezkarka da bikaina. Da ondo soalduta gainera. Luze orain. 3-1, abiaduran alde handi semarra dago. Ikusten da, ez? Gorka López aldiz, pelotaria da, buen asko egiten dauen pelotariza, normalen kolokazio handia dago, baina bedur aldetik ikusten da, Asierrek eskarka da bikaina eman duela eta pelota gainera etorriakola. Da, azkenien, abiadura pelota ematen duena, beti bentaja handia dagoela. 5 urte zarragoa da Gorka López Aldai, 33 urte ditu. Asier Beitia baino, Usansolokoak atera du. Ondo eraman du Gorkak. Aire sartu da gero Asier, eskubiz orain, pelota baztertuz. Eskubiz jarri da Asier Beitia bera ere. Nahi eskerra izan eskubiz konfiantza handia dago, asko ikasi du eskubi horrekin, da erdiko pelota askotan eskubiz jartzen da. Otera jokatu behar izan du Asierrek, aukera orain Gorkarentzat. Aztertu egin zaio, ondo zabaldu. Otamano Asierrek. Dejada. Utzi egin du, baina barruan izan da. Ikusten da pelota hau hoteltsua dela. Gorkak nahi du pelota bajutxua tranquila jokatzeko. Da pelota honekin hobeto moldatuko da. Askira jo du eta beste bat ateratzeko intentzioa duela ematen du. Humberto Altzaga eta Markel Atutxa. Epaileak orain arte ez dute arazorik izan, eta izan diren jokaldi eztabaidagarrietan bete-betean asmatu dute. 4. finalatuko hau, Derioko udal pelotalekuan bizi izan duguna. Gaztetxoetan Arrankuriagako Aranteak irabazi du kadete mailakoa. Aitor Etxebarriak Gazteetakoa. 22 urtez azpikoa arestian ikusi duzue. Eta irabazlea Adrián López izan da. Eta azken garaipena
Nork lortzen duen jakitea falta zaigu. Hirugarren tantoa Gorkak, traba pitin bat agian egin dio, horregatik eskatu dio barkamena. Bai, Asierrek horre airera, Sotamano junta eta traba inon ostean baina ezin izan du heldu. Gorkak ezin du jakin botika edo airera jongo den da. Lehen da biziko berdinketa hause. Ortuellako aurrelariak ondo ateratu hain pelota gurutzatuz, pilatu egin zaio Asier Beitiari, 4-3 aurretik jarri da Urdina. Gorka Lopezek baino txutestu pelota galduko, beralan ingo deu, ekin da egin lanien, daukera dauenien, amaitxu edu tantua, bai dejadaz edo biparetaz, baina bestela oparik itxingo dauzela uste. Gorkaren sakea, oso sake ona, zazpitik eraman behar izan du Asierrek, aukera badu hor bukatzeko, baina txapara bota du. Hain dauen sakeaz be, airean juteko be, aukera da rokin deu, zer arrezkatu barik, txapa gainan izteko, ia zazpiterri hain deu sakea, luze jarri du sakea. Hortxe ikusi duzue, botera jokatzea erabaki duela, baina ona zuen bai. Gelditzeko edo beste zerbait egiteko. Ere pelota atera du Asier Beitiak. Sakea berreskuratzearekin batera. Aire sartuko da sake bueltan. Oso ondo. Oskarrena. Horrek anguloa topeu eskero, horrez dauz eginik. Oso ondo junda bile gantxuan da oingoan ederki zabaldu da. Pelota belkoa beteta dugu. Derion giro aparta. Kluben arteko finalak bertatik bertara ikusteko. Nagusien finala Beitia eta Lopez Aldai jokatzen ari dira. Usan solokoa lehen da bizikoa eta Ortuellako Danok Lagunakekoa bestea. Berriro airez jarriko da, bolea orain, aldatu egin behar izan du postura eta aukerakoa geldituko zaio Gorkari, ez du aprobetxatu. Asier Beitia, bipareta, eraman egingo du. Asierrek ez du erabat aprobetxatu. Ondo defentsan, Gorka Lopez Aldai. Tanto nekagarria izango da. Luze moztu dio, eraman Gorkak. Eta ezin du. Azkenien ez du holan Asierre beholan golpe, amaitzeko golpe azken bat lortu, baina asko ibili izan dugu Gorka kantzan da azken momentuen ondo baztertu du eskuma horrekin, ez? Eta tanto honek, pasado hondi da azkenien ez dakit luzingo jakun partidu. Tanto berak lortu izan balu, seguro asko xeri egingo zen Gorka Lopez Aldai. Baina Asier Beitiak segitzen erabaki du etenak gerorako ustea. Asieren sakea ezkerrez jarriko da Gorka. Ez du gantxoa gurutzatu, aukera bazuen hor agintzen hasteko Gorkak gaina ez du baliatu. Gehiegi errotu pelota eta gola joan zaio. Azkenien luzatzen lortzen du tantoa, baina horbe izan ditu 3-4 golpe amaitzekoak, ez? Dekon posturaz gainera ondo juten da gantxoan, da horre gehiago zabaldu eskero, amaitu gozan tantoa, ez? Ibiltzen ari da Gorka alde batetik bestera, da azkenien, behartuta horbe aire nahi kentzea, da larrei galtze du, eta goiko txapati gora. Asier Beitia. Ona sakea, zabalera. Ederki eraman du Gorka Lopezek. Oraintxe dauka. Eskubiz, Asier. Barruan. Ongoan ederto. 8-4.
Azkeneko postantoak bata bestearen atzetik lortu ditu Usansoloko ezkerrak. Asier Beitiak final aurrekoetan Arrese gainditu zuen 22-15 Lemoako ordezkaria, eta beste final aurrekoa danak Lagunakeko 2 pelotari jokatu zuten, lehen guzua gainera. Gorka López Aldaik eta Gaizka Lópezek. Gaizka López gaur aulkien eserita dago, botilero lanak egiten. 22-17 irabazi zuen Gorkak. Asier aire sartuko da, goleaz huts egin du. Aurkaria hasi da egintzen, ea nola bukatzen duen Gorkak. Defentsa hona du. Hor Sotamano jartzen da hori dugarren kuadroan da arrestasuna deko. Eskuma eskarrekin Sotamano jartzen. Bai, eseri egingo da, epailari baimana eskatuta. Gorka López Ordai, eta lehen guzaren gana etorriko da. Gaizka López atzelaria da, ordu dainakoa lehen guzua bera bezalaxe. Badakite zain dutela partidua, Carmelo. Badakitela zaila dela gaur. Zaila deko, partidu zaila. Bueno, hau lanengo dugu, honek López Tarrabisek beti izan diez gorrak, Gaizka Botiru ebe lan atxelari oso gorra izan da beti, eta Gorkak ere aurre kuadro hortan ez da izan tantuk amaitzetakoa, baina berari irabazi bilako, beste pelotari galtzean, langilea diez, da Asierre beste motor badego, beste abiadura bat, baina olako paririk oinin duen moduen mostu txaparat olakoak haiztu inbiko dut, bestela pari guzti horiek Lópezek aprobetxeko dut. Derioko udal pelotalekuan gaude, Bizkaiko Ruben arteko lauzerdiko txapelketak bertare ikusten eta zuen ganatzen. 5-8 etendu Gorriaren bolada ona, 5-8 partziala, orain bera saiatuko da tantoak pilatzen. Sakearekin ez dio ezer askorik egin. Azkar joan da airearen bila Asier. Agintzen ari da. Azkarrez zabaldu. Eskubiz orain bildu. Horreka gehiago egiten ari da Gorka. Asko, ez. Gainera, zorritzarrez berentzako ez du bukatzeko golpe hori lortzean Asierrek, beraz azkenean ibilin bidiko dugu asko, ez? Behartzen du asko, baina ez dutxan baitzen, oinkoan izan ditu pelotak amaitzeko, eta baina faltaiako igual metro bi eskerre zabaleko marra bihatzea, oin ikusia zabaldu dio, baina etxeko pelota diaz, horre ere, azkenean ibili bizu asko, baina ez du lortzen hori azkenengo golpe hori amaitzekoa, eta azkenean legin dudanean bolea egiten, azkenean bera galdu dugu, ez? Horretik inotxut Lópezek ekin ningo dagoela pelotan, eta hori guzti horiek aprobetxeko dugu. Huts galanta egin du Asier Beitiak, tanto aia egina zeukanean. 6-8. Gorka. Sake eskubira, tanto. Tanto bakar batera urbentu zaio. Sakez egindako aurrenekoa du. Hortu eliakoak. Naita izango zen noski, Carmelo? Agian ez. Ikusita eskertia dela, naita eskuma ona izan. Ez da berdina pelota zuzen emotea edo ibiltzen, da horre Asierrek zabalerantzai jundanean ez du hankak ondo epini. Zuen moduen tantu batera jarri daia. Gorkaren sakea. Luzegia. Aztetik atzera egin behar izan du erresto Asier Beitiak, baina ordurako atzeko epaileak besoa jasoa zuen. Bigarren aukera izango du.
23 urteko aurrelariak, Gorka López Aldaik. Hau ere erdira ateratakoa da, orain oinak ondo jarri ditu lurrean Asier Beitiak eta arazorik gabe erantzun. Bera hasiko da orain, tantoa menperatzen. Oso bastartu zaio, bipareta tantoa. Ez da erreza, hormatik hain itxatzita peloti olako bipareta egitea, baina, bueno, bera normalean askotan egiten dolakoak, eta oingoan gainera ondo zabatu du pelotea. Pelota berria nahi du Asier Beitiak, baina ez zaio gustatu nunbait bote hori eta lehenguarekin segiko Hori da. Asier Beitiaren sakea, oso laburra baina indartsua, eraman Gorkak, zabaldu, bai. Bai, ona, oso ona gainera. Azpiti gainera, Zabaleko arrasto ondo bilatute eta hor ez da berantzun. Olako lekin biduz Asierrek. Ekone ahalmenaz pelotan eiteko, holan bilatu marrak eta eskinak eta askoz berreza amaituko zuela partidu. Asierren sakea, eraman Gorkak. Bila doa, golea zabaldu. Sotaman ozorein eskubiz atzeratu. Gora, ala, pelota bat erori da. Ba beste bada, justuen dago. Baina ez diez gure kiloetakoak. Horrek hori Tomazkoak edo. Horre fronten izue diez. Beste bat ere erortzeko zorian egon da, baina. Atxe onda, bai. Lan erdiak egin ditu Asier Beitiak. Hainbeste egin behar txapelaz jabetzeko. Momentuz bidea ondo hartu du, baina asko falta da bukatzeko. Asier Beitia. Boleaz txokora luze. Bipareta orain. Txapa gainean deja da polita egin dio Gorkak, baina gero. Horre Asierrek horre askartasun handia deko hanketan, edo zein momentuen askarre pintzen da martxan, da horri ikusi da hori kontrako dejaren dagoenien hemen Gorka ikusten da, aurkako efektuaz askar junda pelotan bide eta horre hanka horietan abiadura handia da. Orain arteko alderik handiena orain lortu du Santsolokoak. 12-7. 5 tanto aurretik da ezkerra. Ezin erantzun, eskubiz. Bai, ez da zake hain gogorra izan da, ez du sartu pelotean duzkun da Jeusiako. Bi tanto lortu ditu zuzenean sakearekin Asierrek, falta bat ere egin du. Ozta. Ederra, hori pelotaka ederra izin de, hormatik itxatzita, noin be oso ona. Zabaldu egin da aurkaria, erdira bota du berak, 14-7. Pelotaka da biek honek oso onak, aurrekoa batez be, nola jarri duen, eskerretik eskerrera. Da hor Zabaleko kinu egin da.
Bostantoko boladatxo bat izan du Asier Beitiak eta orain 6 badara matza. Ikusten da aldea nabarmena ja, Gorkak lehenengo zatien ibili izan deu tantu batzutan, da oine ez da jako ikusten lasai frontoian. Da pelotie beganera torriako. 15 eta 7. Indarra ematen baitio, Asier Beitiak. Hori pelota politxa dela, jokatzeko pelota da. Agian aurreko finalean pelota lartxu egon da nire ustez gazteak izateko. Hau dino nik ustea baino pelota bajoa dela eta pelota neitxeko nintzako pelota Lauterdi Barnoitxeko pelota politxe da eta jotzen dagoena, behitxe ikusten da moduen, pelota hau ibiltzen dira. Garriz ere Zabalera atera du, hori oso zaila zen, baina eraman egin du. Hortxe dauka aukera Gorkak. Orain zer egiten duen txokoan. Asier berriro agintzen hasi, pare bat aukera izan ditu berriro. Ginitu aukerak eta ez dio aprobetxatu gokaldian egurra eman, ez dio abiadura emon da Asierrek oso tranquil egon da hor defentsan, ez dio behartu eta batean berriro jarri da bera dominatzen. Alde handia markaga joan eta alde handia kantxan. Hori da, menokin dugu kera egurra emateko eta ez dio pelotiari laburren ebili da, ez? Bitik aurrera ebili da pelota eta hemen askorbe luzioa ebili da. Pasa, sake luzegia. Asier Beitiak. Asko aldatu beharko luke partiduak. Asier Beitiak txapela ez irabazteko. Baina lehen Carmelo Ariz Navarretak esan du langilea dela Gorka López Aldai. Eta honek lanean segiko duela, bukatu arte. Bigarren sakea Asier Beitiarentzat. Falta. Bai. Ez topari bat. Ez du beharrik gainera, hain justu ateratzeko. Ez. Jakin da gainera errestuan ez dola minik ingo, Gorkak, buena baino, orduan bada hor neurri irutik bostera, pelota sartzeko, baina labur geratu jako. 8 eta 16, esin eginda, tanto egindu den pelotaria, Gorka López Aldai, Arnasari buelta emateko. Bizkaiko herriarteko ere, martxan duzue, Carmelo? Alasa da, ja martxan dut, ja aurreko kanporatua ja jokatzen ari da bostu buruan, aurrekoan ja. Eta neko posit dauz, ze herri gehiago apunta direz, leko bola txarrak endutaz, orain arte gero eta herri gitxeo egon direz batzen, da aurten berriro gora egin dagoela, hori nahi du esan herri bakoitza lortu duela ja 3 bikote aurkestea, eta posi dauzen, posi dabiltzate federaziotik, eta doineroen bete beharra da, gaztien fitzak gora egitea, eta hortan ari dira. 8 eta 16, kirola asko daude gaur egun, gazteek aukera asko dituzte, lehen 3 aukera izaten dituzten eta horren pentsa. Ez da erraza ez. Txikiak pelotalekuetara ekartzea, baina jende askoa jarri da lanean, eta horren emaitza egunen batean ikusiko da. Ez dio askorik iraun pelotak eskuan Gorka López Aldairi berriro, sakea Asier Beitiaren baitan geldituko da. Errez hartzen du ja Beitiak kantuaren abiadura bera jartzen du, eta orduen bera jartzen da ja dominatzen lehen bailen, da ikusten da beste gola bera arazorik ez.
18. Sakez. Ez zirudien Sakez aia. Ez, ikusten da, ez dagoela gaur jarritaz, ez da saia izan hori sakea, da honan gainera etorriako, larganien dago askuz behatzeratxo jarribiko zan, oin be pelotia paseo jakola, horreite izan du baltzeu, eta bueno, ez da gorko egunin, ez da kantxan jarrita. Asier. Hau baztertu egin du. Ezkerrez eraman Gorkak, baina aukerakoa berriro bigarren kuadroan. Aprobetxatu Asierrek, urutzetu egin zaio Gorka. Luzegia. Bai, ez da, lauterdi barruen olan azpitik egorain frontizain altu jotea. Ez da hori postura egokia lauterdian jokatzeko. Alan dabe eskerrek horma jodeu. Da alan dabe pasatu dugu, ez? Pentsa esker horma jodez basuen ora jongo zan, ez? Ikusten da etxita moduen dagoela edo ez da gusture. ez da asmatzen ari, lehen motzean jokatzen hasi da aukera izan duenean, orain luze egibetik gora jota. Ez du gaur bere egunik onena Ortuellakoak. Airearen bila Asier, baina bere burua saldu du. Ez zinala ere Gorkak bukatu. Aukera berriro Asierrentzat. Bizi txapa gainean, eskubiz orain atzeratu nahi. Kanpora. Azte aukera alperrik aldu duen orain ere Gorkak. Hala zera. Frontisetik oso gertu gelditu den pelota hori pixka bat arrotu izan balu. Salduta talan dabe. Ez dirudi askoz tanto gehiago egingo dituenik Gorka López Aldaik. Partida oso azkarra doa. Ez dira ordu erdira iritsi. Eta 20 baditu Asier Beitiak. Bolea zabaldu, batuan. Zer ustez, zuen kanpora zegoela? Ez dakit, pentseko zuen gehiago ibiliko sala peloti edo, neko geldi geratu da. Nik uste aukera bizula pelota buena jartzeko bentzat. Oian pentsako zuen hori pelota gehiago ibiliko sala, baina azkenen hor bertan geldatu da. Eta edo, bestela zuen josun moduen pentseko zuen igual kanpora gongo sala. Azken tantoren bila Asier Beitia. Ezin pelota jaso, 22 eta 8 oso garaipen erraza lortu du Asier Beitiak pronostikoa betez. Lau final izan dira Carmelo, orekatuena 22 urtez azpiko hori, baina hori ere bigarren zatian hautsi egin da. Hori da, gainera gezka zegoen zitze egiten, da sartu jako la peloti hori eskuman pizkan. Eta gero balan dabe, nik uste pelota lartxu gondala, niretzako pelota gisa, apurri bajutxo pelota gisa baiteko. Eta Adriane gainera pelota hori eskuan euki eskero, Adrian Lópezek, esto negurre ematen dio sakean, eta bigarren zatia, sake lartxu sartu du. Bizkaiko kluben arteko lauterdiko txapelketa gaur emaitu da Derion, Carmelo. Bukatu eta gero ze balantze egiten dute antolatzaileak. Bueno, pozik hundi ez gaien bat participazio altu izan dela, ez? 200 gazte parte hartu dute azkenengo hilabetean txapelketa hondan. Pentsat beste txapelketa martxan dagoela, ez? Beste modalitate baten. Eta gehien bat hori, participazio altu izan dela, partidu bikainak egon diezela urte txapelketa osoan. Eta gero, Bizkaiko feakuntzako egutegian, beste txapelketa bat dagoela martxan, urte guztietarako ez. Aurten lehen da biziko edizio izan da, datorren urtean iritsiko da bigarrena, eta krisi garai hauetan babesleen laguntza garrantzizkoa da, eta hortxe dituzue txapelak, garaikurrak, dominak, eta sariak ematera, Derioko alkatea, Lander Aiartza etorri da, Maite Polumuru zinegotzi ere bai, Bizkaiko pelota federazio
giroa Dalkiako enpresako Jose Antonio Urquijo, Galdakauto auto salmentako Mikel Abezala, Seguros Bilbaoko Mikel Madariaga ere bai, eta Atletikeko atezaina, Gorka Iraizaz ere hortxe ikusten ari gara. Agintarien artean gaztetxoetan bi tanto baino ez ditu egin Kinetz Zapikok, irabazlea Ander Arandia da, 2 urte zaharragoa. Partio horrez izan da, baina, bueno, Zapiko, bi tanto bakarrik egin du, baina, bueno, pentsa finalean dago beste batzuk horre estiezela finalen du, eta esan berra gainera bere alde 14 urte baino usteko zela, da gadin honetan urtebiko aldi egotea, eta gainera Bizkaizan nuntxe momentuen dabien pelotari baten kontra jokatzea, bueno, meritu makala da 14 urteaz kadeteko final batean sartzeaz. Irabazlea Ander Arandia, Arrankudiabako klubekoa, eta Kinetz Zapiko berriz Dimako Txumulustuetakoa. Txaloak beraz, gaztetxoa goitzat. Arandiak okeraz Altunaren kontra finalen jokatu zuen, beste primaren batean. Orduan berari kogeiako sufritzea, da lau tanto baino zuan egin bakeko finalan, da, bueno, Malagako partidu gola izaten diez, askotan emaitxa nahiko gogorrak izaten diez, da horlakoa jasatzea ikasi bida. Irudietan bere ala ikusiko duzuen Mutillonek ere sufritu egin du juvenilen finalean. Aixeago egiteko esperantza zitorriko zen lehioatik eneko urte. 17 urte ditu. Alde hartu du markagailuan hasieratik aurkariak ero pixka bat gerturatu zaio. Baina azkenean 9 tanto baino ez dizkio egin eneko Uribe Aitor Etxebarriari. Txapeldunak ere doaiak erakutsi ditu. Gernikako Arkupe klubekoa da. Gorabera desente dituela esan dugu Armero Ariz Navarretak, baina pelota bi eskuekin bizi biltzen du. Eta gertutik jarretu beharreko pelotaria da. Zela ez, ikusten da lanetatik dakela egiten, gainera neko bizi goten du pelota ere, eta nik uste oine orduek eta ordu sartu ditu, horretu hain guztitzek edeko zenak, gehien bat jarraipen bat izateko, ez? Vokalitza egiterakoan, gehienetan bukatzen jakitiez, askotan egiten tanto itxela eta hori jarraipena behar du, ez? Regulartasun gehiago izatea, ze badeko duainek pelota maiteko. Azkenien horre eskatu bilaki, ez? Baina deko zen. Beste eskatzea alperrik izango da. Eman ezin duenari. Hirugarren zegoela, 22 urte zazpikoen artekoa izan da. Eta jokatu horretik bagenekien, irabazlea Sestaoko lagun artea klubekoa izango zela. Bi finalistak hangoa baitziren, Gaizka Izuri eta Barakaldokoa batetik, eta Adrian López Arrametzukoa bestetik. Bederatzina izan dira, ordurarte oso final polita ikusi dugu. Baina gero, Adrian López nagusitu da. Duela gutxi Graun txapelketan beste garaipen handi bat lortu zuen. German Gabartzarekin 22 urtez hartiko txapela lortu zuen, eta Gorka Iraizaz Atletikeko artezaniak eman dio txapela. Gorka bera nafarra izan da, frontoian ibilitakoa seguru. Seguru. Atezain esateko konbenegarria, konbeta. Pelotan askartasun horrek mobitzea. Esaten zuten, bai. Euskal atezainunak izatearen sekretuetako bat hori zela. Pelotan jokatuz, ikasi egiten zutela reflekoak eta lantzen. Eta horregatik iruditzen zitela gero hain ondo atepean. Bederatzina izan dira finalean, baina gero
eskubian arazotxoren bat izan du. Eta bigarren zatian, lehen da bizikoan eman duena. Ez du ematerik izan, hori bai. Zejadak egiten maixua dela erakutsi du. Eta azkeneko finala. Arestian ikusi berri duguna. Ortueliako batek endau Santxoloko beste pelotari batek jokatu dute. 33 urte ditu pelotari veteranoa da Gorka López Aldai. Ohituta egongo da finala galtzen, baina gaur gehiago egitea seguro espero zuela. Bai, bentsat partiu txuguna, azkenean galtzailea behar nahizu partiu txuguna egitea, da bentsat estutu aldan bitartean, baina sobre todo partiu txuguna emon, da gainera telebizatuta den partidu baten pelota egitea, ez? Da, ez, azkenien partidu eskatxuk behin, da askartu dira, ez? Hori izango du, sobre todo, pena gehixen, ez? Eta zierre, beste txapel bat. Eko txapel ditu, iraberlea da, txapelketa askotan parte hartzutakoa bai bikoteka bai banaka eta txapel asko irabazitako. 28 urte ditu oraindik eta gehiago irabazteko aukera izango du aurrerantzean ere. Ezker bizia du eta Kaiolan ederki mugitzen da. Minak ere aurretik lan hona egiten ikusi dugu, baina ere bikain moldatzen da. Amaitu dira finalak beraz Derioko udal pelotalekuan, Bizkaiko kluben arteko lauterdikoak, Carmelo Ariz Navarreta, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Segi lanean. Jarraituko bai. Zu Iker Amarika eta beste gazte talde bat aspaldi Bizkaiko pelotaren ardura hartuta zabiltzate eta gaurko bezalako festa politak antolatu dituzte. Eskerrikako Carmelo eta zorionak Bizkaiko federazioari aurterreko txapelketa hau antolatu duen. Arratsalde on.